Grabatzen ari garen unean goizeko ordu batetatik 35 minutu igaro diren honetan, Realak eta Real Madrilek anoetan jokatu duten eSports Ligako 33. jardunaldiko norgehiagokaren analisia egingo dugu garaipena Real Madrilentzat izan da hutseta bateko emaitzarekin eta honen bestez txuri urdinek azarotik norgehiagoka bakarra, anoetan norgehiagoka bakarra irabazita jarraitzen dute. Gogoratuko dugu aurreko jardunaldian Realak bana egin zuela Getaferen aurka, Koliseumen eta Real Madrilek berriz 3-2 garaitu zuela Bartzelona. Honen bestez, bi taldeak oso dinamika ezberdinetan iritsi dira gaurkoan, Realak funtsezkoa zuen garaipena Europako postu horiei eusteko, Real Madrilek berriz funtsezkoa zuen baita ere garaipena liga ospatzeko geroz eta denbora gutxiago falta baitzaie zuriei. Amaikakoak honelaxe izan dira, Reala egia esan aldaketa gutxirekin irten da, Remiro izan da atepean, Odriozola eskuine galetik, Javi Galan ezkerre galetik, Zubeldia eta Lenorman atzealdearen erdialdean, Euskarri moduan Martin Zubimendi aritu da, Turrientes eta Merino izan dira barnekaldetik, eskuin aldetik Takeku hegaldean, ezker aldetik Ander Barrenetxea eta goian Mikel Oyarzabal. Real Madrilek berriz oso ohikoak ez ziren jokalarien aldeko apustua egin du gaurkoan, kasu honetan Carlo Ancelotti Kepa izan du atepean, Lunini atxedena eman baitio entrenatzaile italiarra gaurkoan, Fran García izan da ezkerre galetik, Mendiren ordez Dani Carvajal behar bada gaurko amaikakoko titularrena esango dugu, Eder Militao eta Nacho atzealdearen erdialdean, gero Modric eta Txuameni izan da Euskarri moduan eta Modric eta Zeballos barnekaldetik, gero apur bat egal batetikan, baina tarteka ere barnekaldera sartzen batez ere Realeko atzealdeko erdialde hori hausteko edo Joseluri apur bat baloi sakonagoak ipintzeko Brahim Diaz ipini du, gero kanpoaldea eseragotik Arda Güler eta goian Joselu. Norgehiagoka hasieran bi taldeen proposamena oso garbia zen, batetik Realak baloia eduki nahi zuen eta apur bat jokoaren kontrola, eta Real Madrilek berriz atzean itxaron eta Realaren nolabaiteko errepresio hori edo baloia ateratze hori altzutenean eten eta kontraerasoan atera. Hala ere gaurkoan Carlo Ancelotti kontraerasoan irteteko jokalari oso azkarrak ez ditu atera, baina hala eta guztiz ere ongi irten zaio hori Real Madrid. Esan bezala hasieran Reala fin ikusi dugu, baloioak ongi ipintzen, baloia ongi mugitzen, batez ere atzealdetikan ateratzerakoan Martin Zubimendikor laguntza handia eman du. Gaurkoan behar bada ez ditu oso erasokor ikusi egaleko jokalariak, atzealdeko egaleko jokalariak. Batetik Javi Galan lehengoan Getaferen aurka askoz ere sakontasun gehiagorekin ikusi genuen, behar bada gaurkoan Imanolek ere aurkaria zeintzen eta kontutan hartuta behar bada Javi Galani askoz ere gehiago atzealdean erreserbatzeko eskatu dio, eta Álvaro Odriozolaren inguruan gauza gutxi dago esateko, ez da Realera itzuli denetik, ez da inondik inora ere errendimendurik ematen ari, gaurkoan ere apenas ikusi dugu, ez du iaia lasterketarik egin eskuin egal horretatik, eta benetan Álvaro Odriozola ematen ari den maila ez da Europako talde batean egoteko maila. Gero, beste behin ere, Beñat Turrientesen norgehiagoka azpimarratu behar da, lehen da biziko minutuetan berriz ere nortasun handia erakutsi du, eta pixkanaka nik uste Imanol konbentzitzen ari dela, gaurkoan merezita, oso merezita jokatu du hasierako amaikakoan, lehengoan Getafen sekulako norgehiagoka jokatu baitzuen behasaindarrak, eta gaurkoan erabat merezita. Pixka bat txispa gehiagorekin, baina ez askoz ere gehiagorekin, behar bada Ander Barrenetxea ikusi dugu, lehengoan Getaferen aurka berreskuratu zen, aspaldiko partez titular moduan jokatu zuen, eta nahiko fin ikusi, ez genuen oso fin ikusi, baina gaurkoan beste itxura bat eman du, eta lehendabiziko minutuetan behintzat Realari arriskua ematen saiatu da. Lehengo astean ere iaia desagertuta egon zen Mikel Oyarzabal, gaurkoan askoz ere parte hartze gehiago izan du jokoan, eta behar bada pixka bat itzalean geratu den jokalarian Mikel Merino izan da gaurko egun honetan, eta esan dugun bezala Realak lehen da biziko ordu erdian jokoa asko dominatu du, erabat dominatu du, baina kontu Real Madrilek ere bikain defenditu du, eta horren ondorioz
Realak ezin izan du zulorik aurkitu, arean ipini ditu baloi batzuk, baina inolako arriskurik gabe hartu ditu Kepak eta defentsan beste behin ere Carlo Ancelotiren taldea fin ibili da eta horren ondorioz Realak ez du zirrikiturik aurkitzerik izan eta Real Madrid talde handia da, badakigu eta talde handiek zer egiten dute, defentsan sendo aritu eta gaurkoan Real Madridek horixe egin du eta apur bat kontraerasoan irten direnean Carvajali baloi luze bat beste aldera bidali dio Dani Zebaiosek, honek lehenengoan ukitu du eta kasu honetan Igor Zubeldiak sekulako denboraldia egiten ari da Azkoitiarra, baina gaurkoan ez du asmatu jokaldi horretan areatikan bidali egin behar zuen baloi hori, baina ez du ongi neurtu eta atze galdetikan azaldu da. Arda Güler ez da asko jokatzen ari, baina jokatzen ari dena nik uste ongi ari dela jokatzen Carlo Ancelotiri pixkanaka argumentoak ematen ari zaio zergatik jokatu behar duen jokalari turkiarrak eta gaurkoan golarekin, nik uste Ancelotiri jada zalantza guztiak joan egin zaizkiola, benetan gol garrantzitsua Arda Gülerrentzat gaurkoa, eta Real Madrid markagailuan aurretik ipini du gero, 32. minutuan Realak erreakzionatu du, baina hasiera batean behar bada ez da falta interpretagarria izan, baina gero ikusten da nola Txuamenik pasea eman nahi duenean, Ander Barrenetxeak apur bat zangotrabatu egiten duen, eta epaileak ez du hasiera batean falta eman, gero barrera joan da, eta barrak falta izan dela esan dio, ziuraski hori beste arean gertatu izan balitz, gola izango litzake, baina ezin zaio horri buelta handirik eman, Realaren inguruan ere asko dagoelako esateko, ez da, egia da horren ostean txuri urdinek apur bat bera egin dutela, pixkanaka Real Madrid ere jokoaren kontrolarekin eginda, eta lehen zatia horrelaxe amaitu da, utxeta bateko emaitzarekin, eta Real Madrid zertxo ere proposatu gabe eta area apenas zapaldu gabe, lehenengo zati horretan irabazten irten da, eta horiek ez ziren bat ere albiste honak Realarentzat. Bigarren zatia hasi bezain pronto berriz ere Realak dominatzen jarraitu du, baina inolako eraginkortasunik gabe ez. Takeku urtarrietik oso txispa gutxirekin ikusten ari gara, ez da lehen sortzen zituen aukera horiek sortzen ari, Ander Barrenetxea esan dugu gaur apur bat hobetoxeago ikusi dugula, Mikel Oyarzabal ere aurreko norgehiagok eta baino parte hartzaileago, baina gauza bat nahiko nuke azpimarratu Real Madrilen aldetik ere, eta da zeinen ongi presionatu duen Realaren baloi ateratzea, bai lehenengo zatian eta bai bigarren zatian. Bazekiten Realak atzetikan proposatuko zuela, nekez jokatzen du Imanolen taldeak luze, eta gaurkoan beste behin ere horretan jarri dute fokoa, baloia atzetikan ateratzen, baina Real Madrilen presioa ikusten bagenuen alde batetikan, aurretikan behar bada 5 jokalari joaten ziren, baina gero oso presio ordenatua egiten zuten ez. Txuameni eta Modric ipini dira, komatxo artean ipiniko dugu Euskarri bikoitz moduko batean, alde batetik Ogelian Txuameni oso jokalari indartsua, potentzia handikoa, eta beste aldetik berriz Luka Modric jokalari abilagoa, esperientzia gehiago duena, oso kombinazio ona egin dute, eta benetan alde horretatik bai Mikel Merinok eta bai Beñat Turrientesek Realaren zela jerdian gaurkoan asko sufritu dute. Beñat Turrientes Mikel Merino baino askoz ere hobeto ibili da, gainera zuloak ere bilatu ditu, batez ere lehen zatian jaurtiketa bat egin du eta benetan oso lehen zati ona egin du Turrientesek, eta pixkanaka uste dut datorren urtean zela jerdiko jokalariren bat baldin badoa Realean titular sartu beharreko jokalaria dela Beñat Turrientes, aurten argudioak ematen ari da eta ematen jarraituko du ziur. 77. minutuan iritsi dira lehen aldaketak, kasu honetan Beñat Turrientes kendu du, jada egin dugu honen aipamena, benetan partida oso ona jokatu du beasaindarrak, tarteka hor Sansen Zubimendiren postu horretan ikusten genuen, hor
nortasuna erakusten zuen kalitatea bazuela, baina behar bada lehen taldearekin hasi zen lehen norgehiagoketa nahiko lotsati edo ikusten genuen eta behar bada konfiantza gutxiagorekin. Orain ordea jada pixkanaka dinamikan sartu denean benetan sekulako erakustaldiak ematen ari da, ez da gol gehien sartuko dituen jokalaria sekula izango, baina baloia atzetik atera nahi bada, Beñat Urriendesek horretarako kalitatea soberan dauka eta gero gainera ikusten da naiz eta oraindikan punteria apur bat fintzea falta zaion, areaz kanpotik ere sekulako jaurtiketa duela. Beraz oso jokalari interesgarria Beñat Urriendes, ez dugu gaurkoan deskubritu, baina titular postu horretan egiten ari dela hori ukaezina da. Eta bere ordez Arsen Zaharian atera da, Zaharian esaten zen ez, Errusiarekin jokatu zituen norgehiagoka horretan pixkanaka itzultzen ari zela, baina kontu realean, ez du bere leku aurkitzen, gainera arazo handiak izan ditu ez, bere postu horretan jokatzea kosta egintzaio eta gaurkoan ere ez da bat ere finibili. Real Madridek ere aldaketa bikoitza egin du, kasu honetan Arda Güler eta Dani Ceballos kendu ditu, Arda Gülerren inguruan zer esan ez, gaurkoan Antxelotirekin aspaldiko partez jokatu du eta gola egin du. Hori benetan beretzako gauza handia da, Real Madridentzako ere, baina batez ere beretzako konfiantza hartzeko eta Antxelotiri argudioak emateko zergatik zelairatu behar duen. Eta bestalde batetik berriz, Dani Ceballos honen norgehiagoka behar bada diskretuxeagoa izan da, aspaldian ere jokatu gabea zen, ez dabil Real Madriden asko jokatzen, bere irteeren zurrumurruak ere entzuten dira, naiz eta urten kontratua berritu duen Sevillarrak, baina kontu gaurkoan partida ona egin du, ez nabarmentzeko moduko edo lertzeko moduko horietako bat, baina bai norgehiagoka ona, Real Madridek atzean lagundu behartzuenean lagundu du, erasoan irten behar izan denean ere askotan gidatu du baloia eta zuloak ireki ditu, partida egokia jokatu du Zebaiosek eta Valverde eta Vinicius irten dira, hauek gaurkoan ez dute behar bada inbesterainoko eragina izan, batez ere bigarren zatian Reala izan delako nagusi eta beste behin ere hori azpimarratu behar da. Taldeak jokatzen du, baloia mugitzen du, baina ezin du golikan egin, ezin du iaia aukerarik sortu eta hori Imanolek erabat zuzendu behar duen gauza da. Eta gero Elustondo eta Becker sartu dira Odriozola eta Barrenetxearen ordez, esan dugu Álvaro Odriozolaren norgehiagoka esan ez da bat ere ona izan, denboraldi osoan zehar bezala, bere itzulera, nien nintzen esan defenditzen zuen horietakoa, bere itzulera defenditzen zuen horietakoa, eta gero Ander Barrenetxea, gaurkoan hobeto ikusi dugu, 75 minutu jokatu ditu, eta badirudi pixkanaka berreskuratzen ari dela, eta hori Realarentzat denboraldi amaiera honetan exigentzia handiko norgehiagokak datozela kontuan hartuta oso garrantzitsua da. Eta Elustondo eta Becker atera dira, hauek ere apenas egin dute ezer, Xeraldo Becker saiatu da apur bat egaletik, Aritzek, ezer gutxi zuen egiteko, eta gero Real Madriden aldetik 76. minutuan Fran García eta Brahim kendu ditu Antxelotik, eta Rudiger eta Kamavinga sartu. Fran García gaurkoan ere aspaldiko partez titular moduan jokatu du, partida ona jokatu du, behar bada, Real Madridek planteatu duen jokoarekin eta abar hau kontutan hartuta jokalari erasokorragoa dela atzealdekoa baino, behar bada beste batzuetan baino protagonismo gutxiago izan du, baina ere aritu dena ongi aritu da, eta bestaldetik Brahim ere jokalari trebea, baina gaurkoan behar bada etzaizkio gauzak nahi bezala irten Marokoko selekzioarekin aurten hasi den jokalariak. Eta azkenik Luka Modric kendu Lucas Vázquezen ordez, Luka Modric gaurkoan ere zelai erdian behar bada ez du hainbeste pixu izan, esan dugu Real Madridek ez du ezer proposatu, Real Madridek bere armak oso ongi erabili ditu eta Reala bera bakarrik kondenatu da. Eta azkenik Andres Silva atera da Lenormanen ordez, Andres Silva zer esango dugu honen denboraldiari buruz, ezer gutxi dago esateko. Eta azkenik Imanolekin amaitu nahi nuke. Imanolek esan du Real Madrid horrela jokatuta meritua daukala, ez? Nik uste hori egia da
erreta dagoen entrenatzaile baten hitzak direla, jada ez da lehen aldia azkenengo asteetan Imanolek alakorik aipatzen duenik, eta baina hala ere Oriotarrak Realarekin egin duena handia izan da azken denboraldi hauetan, 5 urtez eraman du taldea Europara, kopa bat irabazi du, eta nik uste eskubide guztia duela bere etorkizuna erabakitzeko, eta ikusiko dugu denboraldi amaieran zer erabakitzen duen. Hauxe beraz esan beharreko guztia, hurrengoan gehiago izango duzu, bitartean on izan, agur.